Arratsaldeon azaroaren 28 da gaur Gregoriotar egutegiaren urteko 332. Eguna. 333. Bisurteetan. 33 egun falta dira urtea amaitzeko. Jesus, zenbat hiru? Hiru. Eta guk ere hemen hirukotea osatu dugu gaurkoan. Eta hirunaka kontatuko dizkizuegu beraz gaurko egunez aipatu beharrekoak. Adibidez, hiru musikari aipatu behar ditugu gaurko egunez 1932an jaio zen Gato Barbieri, argentinar jazz saxofoi jotzaile eta musikagile. Gaurko egunez zendu zen Roberto Gómez Bolaños, txesperito, mexikar aktore, idazle, gidoilari, musikagile zuzendari eta telebista ekoizlea. Eta gaurko egunez jaio zen 1905 Jose Sáenz Garmendia, hau da, Pepe Andoain, gipuzkoar musikagile, herritarra, irakaslea eta musikaria. Bazen beste hirukoaren bila. Soilik bizitzan behin igarotzen, bada zerutik jaleia. Barkatu urrun geratzen bazait, 2026. Kilbilen Uma Thurman ze argi, Goenkalen Maria Luisa Galardi, eta Star Warsen Leia. Kaixo Baiona nik enuen nahi, entzun gerrarako deia. Gladiadore zaurituak ta, epika gozez Pompeia. Baina lantza bat estomagoan, burua lehoi baten ahoan, sartzea bada ideia. Ados hasta dila leia. Uma Thurman, Maria Luisa Galardi eta Leia Printzesa, haze hiru. Horrela hasita nola etzuen bairabaziko Baionako saioan ere Ibartzabalek. Uma Thurmanekin Kill Bill pelikulako protagonistari egin nahi izan zion erreferentzia. Quentin Tarantino estatubar zinema zuzendari eta gidoigileak zuzendu eta idatzi zuen 2003ko filma da Kill Bill. Bere ezkontzegunean Uma Thurmanen pertsonaiak, mamba beltzak eraso bat jasango du. Bill izeneko erakunde kriminal bateko buruzagiaren aginduz. Erasoari bizirauta lortu, baina koma egoeran geldituko da. Handik 5 urtera, sekulako mendeku egarriz esnatuko da. Music played and people sang, just for me the church bells rang. Maria Luisa Galardi zein den azaldu beharrik ez dago. Uma Thurman bera baino ospetsuagoa data. Tira, Goenkale aspaldi amaitu zen, gaztetxoenek agian ez dute ezagutuko. Nola deskribatu Maria Luisa? Aldarte petraleko emakumea, genio biziko anderea. ETV batek emititzen zuen Goenkale telesaieko pertsonaia izan zen. Kontxi Odriozola aktoreak interpretatu zuen Maria Luisa 1984tik 2008 arte. 14 urtez telesaieko protagonista izan zelarik. Bihotzeko batek jota hiltzen Maria Luisaren pertsonaia, eta sekulako hieta antolatu zioten arralden. Beti haserre, bai? Baina bihotz handikoa zen gure Maria Luisa. Ez da giro Goenkalen, lasanaiak bizkarturik gaude. Goenkalek oilategia dirudi, eta lasanaiak elkarri mokoka bizi dira. Egunetik egunera
Eta Leia printzesa, Star Wars unibertsoko pertsonaia famatuenetakoa da, Luke Skywalkerren aizpa eta Han Soloren emaztea. Carrie Fisher aktoreak ezurban mitu zuen Leia printzesa. Eta ez ditudanez filmak ikusi ezin dizut beste zer kontatu. Urtero inoterietan 100 mozorroren inspirazio iturri izaten da Leia, bere bi motots eta jantzi zuriarekin. Gaurko egunez 2008an David Prowse hiltzen ingeles kulturista eta aktorea. Eta zergatik dio da nau, jatorrizko Star Wars trilogian Darth Vaderren antzezlea izan zelako. Lotura! Bere gorpuzkeriaren gatik aukeratu zuten. 2 metroko altuera eta 118 kiloko pixua. Baina George Lucasek bere ahotsa alde batera uztea erabaki zuen, James Earl Jonesen aktorearena Prowseraren gainetik grabatuz. Prowsek berak geroago adirazi zuenez, filmaren estreinaldi saiora arte ez zuen ordezkapen horren berri izan. 2015 urtean I Am Your Father dokumentala egin zuen, Star Warsen grabaketari buruzko sekretuak kontatuz. Eta nola gaurko gaia hirua den, David Prowsek 3 pelikulatan egin zuen Frankenstein mustroaren papera. Bisturí y abrazaderas, craniotomía accidental con tubos pendientes de esterilizar un popurrí, gato con perra, punta de lanzarañazos y danzas amargas y dulces para el paladar. Beste monstruo bat askoz beldurgarriagoa gaurko egunez hil zen, Jeffrey Dahmer, ez izenez Milwaukeeko gizajalea edo Milwaukeeko monstruoa, serieko hiltzaile estatubatuarra. 1978 eta 1981 artean, 13 urte horietan, 17 mutil bortxatu, erail eta zatikatu zituen, horietako batzuekin nekrofilia eta kanibalismoa eginez. Aurten Dahmerren bizitza eta krimenak narratzen dituen Dahmer Monster, The Jeffrey Dahmer Story, telesaia estreinatu du Netflixek. Eta gure inguruan askok ikusi dute, izan ere euskerazko azpidatziekin eskaini dute. Baina gaur Netflixeko beste eduki bati buruz hitz egin nahi dizuegu. Etzi estreinatuko baitute Lucy Urtubiari buruzko filma. Urtubiaren abenturak gogoratuko ditugu gaurko saioan. Eta zozketa berri bat daukagu, sinadutako EP3 liburua, Ibon Gaztañazpik euskeratua. Eta gazteen ongizatearen inguruan arituko gara luze eta zabal. Horretarako Mai Etxeberria nutrizionista elkarrizketatu dugu. Azaroak 28 ditu gaur eta astelena da, ongietorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok, Goreti Oreja Mitxelen, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuekin Goiuri Ezeiza, Arandi, arratsaldeon. Eta izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 479 du, arratsaldeak 4:14 azaroak 28, gu hemen 3 eta Laister 4 izateko asmo. Zurrengo 2 orduetan izango gara zuekin hementxe, naiz irratien, bigarren kafean.
Esaten dizudan bitartean isilik galduko gara isilean galdu egingo NNN edota nor naizen ni, nor naiz ni, zein zarazu. Zaldibian bizi den Flavio Mantarlan musikari italiarraren euskarazko lehen abestia da. 2023an kaleratuko duen I.O. izeneko diskoaren parte. Ovidioren metamorfosiaren testuen egokitzapenatik abiatuta, lan ederra sortu dute Maider Zabalegi, abeslariak eta Etinkarnatus orkestake parte hartzen duten. Kantu honetan beste bat musikari eta lagun izan dira tartean eta bideoklipa zoragarria da. Tartean, Bantarlaren beraren 3 urteko semea protagonista. Buru handiak, magia asko eta kantu ederra disko aurrerapen modura atera dutena. Noraizean dabil zuzarena ez du berdin iranuten eta ez du itxura berak gordetzen erreka ere etengabe. Eta hor tartean, musikari ugari izan da bezala, Gorka Benitez ere tartean izan da. Kataluniako goi mailako musika eskolan den euskal saxofoilaririk handienetakoa. Txabili Sierra bera ere, Etinkarnatusen aipatu genuen duela gutxi buru bihotzez elkartearentzat kantu osatzen ari zirela eta berare agertzen da noski bideoklipean eta denak etxean, hortxe Mateok gidatzen duen bideoklip ederre honetan. Egingo gara batu egingo gara izan dakoa orain ez da ta izan ezena sortu egiten da. Ostiralean ikusi eta entzuntzuten gure entzuleek eta gaur berriro zergatik, baieztatu dugulako Flavio Mantarlak bere euskera gaitasunak estutu eta zukututa, euskara ikasten baita bil eta euskaraldiarekin ere topera, gurean izango dugula, elkarrezketa akustiko berezi bat egiten, baieztatu digu, berak saiakera guztiak egingo dituela gurekin euskara zaritzeko eta lortuko duela, eta horrexegatik gaur berriz ere zuekin elkarbanatu nahi genuen kantu hau. Eta izena duenak izana du. Eta hortxe dagoeneko 4:19 minutu ditugun honetan, gure maite duten tartea zabaltzeko garaia ere badugu. Goreti Oreja Michelena, zein da zure maite duta? Nire gaurko maite duta da herria, norbere herria. Izan ere, Goiuriri kontatu diot groizean, baina ostiralean Madriden izan nintzen aitarekin eta hirian sartu bezain laster esan nion. Ze ondo bizi garen gure herrian. Iruditzen zait, izugarrizko bizi kalitatea dugula eta hirian ez zitzaidan bat ere gustatu, jende pila bat eta nire maite duta da nire herria. Zure herria maite duzu, beraz? Bai, asko gainera. Esan dezakogu bere herria gure herria ere badela. Gure herria badela eta gero gure Tolosa zentrismoetan murgilduta bizi garela. Beraz, ez dugu esango, Goiuri, zein da zure maite duta? Nik maite da nire herria eta nire herria egiten duten pertsonak maite ditut, baina ez herria Tolosa bizik eta herria Euskal Herria. Eta hementxe jarri dizuet, streaming bidez jarraitzen dutenek bintzat ikustezaten, Twitterren ikusi nuen atzo, Baionako bertso saioan final aurrekoetan bazegoela emakume bat eta soinean zeraman berokian edo zeukala paper bat atzean itxatxita jartzen duena finalerako sarrera bat pozik erosiko nuke eta telefono zenbaki norbaitek bi sarrera soberan balin baditu, berari idazteko. Eta norbaitek argazkia egin zion eta Twitterren jarri zuen eta zoragarria iruditzen zait
sarrerak lortzeko modu hau, sarrerak agortuta baitaude. Pentsatzen dut, honako bertsio saioan agian egongo zela norbait, sarrera bat soberan edo edukiko duenik, eta espero dut, emakumeunek, gainera uste dut Miren izena duela, Mirenek bere sarrera lortu izana, eta asko gustatu zitzaidan metodologia hau, estrategia hau, eta hoixen ere maite duta. Bueno, zorte hon, baina esango nuke final nagusirako txartel bila dabiltzan guztiak topatuko balira plaza batean, ez dakit Iruñean txupinazoaren pare koka dezaketela, ez, udaletxeko plaza. Nafarroaretan barruan, baino jende gehiago kanpoan. Akaso, bai, ez dakit nik, baina jen asko galdetu, ez dut ezagutuko norbait, eta ezagutzen du jende pila bila da bilena. Baina saldu nahi duenik ez dut ezagutzen oraindik. Tira, hori ere iritsiko da. Maite duten tarte honetan gabiltzala, bilatuko duen beste kantu eder bat aurrera egiteko. Ze, lehor xamar gabiltza eta gaur astelenak behar du, goxotasun pixka bat. I was lying in my bed last night, staring at a ceiling full of stars. Nik tira dut berriro Txiolandian topatutako gauzatxo batera. Hemen, kroke edo froga berriak publikatu zuen duela egon batzuk, ez dakit oso ondo noiz izan zen, nik gorde egiten ditu horrelako gauzak, eta nire maite duten auto-WhatsApp taldera bidaltzen ditut, horako backup moduko bat izateko. Eta alaxe dio, alabari Instagramen agertutako feto baten garapenaren bideo bat erakustean. Nora, begira ze polita. Hala, dinosaurio bat. Ume txiki bat da, bere amatxoren tripan. Hala, txikitan denak izan gira dinosaurioak. Eta bukatzen du Nora, 3 urte eta 3 bihotz. Guk beste 17 bihotz gehituko dizkigu. And I always will. And I know you can't tell me. I know. Ez dakit gaur gure lehen gonbidatuak prest izango duen maite dutik, baina hori xerita ikusten dugu bere aurkian eta improvisatzera behartuko dugu, kaskoak jarditzakezu, eta hartara gure agurra ere gozoago entzungo duzu. Kabla beti izkerretan ondo izara bai. Maietxe berria, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Urbildu pixkat mikro hori zugan, urtu xamar ikusten dut, pixkat goruntz jarri, hori da horret zorra. Maite duta botatzeko prest? Pixkatola... Pixkatotzia, baino... Urrezko. Ya está. Txiolandiak pistare ematen dizu? Bai. Barkatu, Maietxe berria, zu bazara, ez dakit, alako apokalipsi giroan bizi den Twittera horietako batze, badakit jende asko badabiela Twitterren, ez da egitu ustezko itxiera, edo Euskal Ozerrekin oso kezkatuta, zuk ere sentitu zuelako antxidade amildegin moduko bat? Bueno, ni Twitterretik kanpo daukatola realidade hori nahiko gertu. Zorionez edo zoritxarrez. Baina ez, lasai bizi naiz. Beraz, kontatuko diguzu zein den zure maite duta edo pasatxan egingo dugu? Bai, kontatuko dugu. Bai, ez da? Bai, ez eguzu? aste honetan berreskuratu dut, duela 20 urte, amonak jaio nitzanean urrezko pultsera bat oparitu zian, duela 20 urte galdua, eta aste honetan rekuperatu dut. Wow! Ze ona, Ze ona? Zakin du nibilidan 20 urte hauetan, badakit urte batzuk nun pasai dut, tik zein dun, ez dakit. Jo, ze ona. Ez dago horrelako ez dakit budu edo gauzak egiterik ez galdetzeko non ibili den. Nik ez dakat baliabide horrelako. Imagina dezaket. Ez da arraxa ez. Arratsaleko 4:25 dira, hementxe gabiltzan maite duten tartean, baina Laister zozketa pare baten berri eman behar dizuegu, beraz, egon zaitezte hor adi,
gaurko sarreran nire Ibarzabalen agurra entzun dugu, orain arte ere arratsaldeko 4 bitartean kulturarian izan duzu aukera. Bueno, asteburuak bertso giroan eman duenaren berri izateko, baina zuzenean urrengo bertso finalerdikoa bizi nahi baduzue, badakizue finala bertan argituko da, Bilbon izango da, abenduaren 3an, eta bertan abestuko dute Aitor Mendiluzek, Amets Arzaiusek, Joanes Ilarregik, Jon Euriak, Maialen Arzaiusek eta Saioa Agaizak, eta euren artean, zuk publikoan egon nahi baduzu, guk 2 sarrera dauzkagu, edo beto esan da, sarrera bikoitza daukagu, zuen artean zozkatzeko, eta sarrera horiek eskuratzeko azkeneko asteetan bezala, zera egin behar duzue, bertsonen amaiera asmatu. Egunez egun aurkitu behar, zalantzari erantzuna, soldatak baino haundiagoa, dugu erantzunkizuna. Gubiontzako matematikak krudelak dira laguna, 10 minutu gela bakoitza, ta 10 euro. Gogorra da, pi hori. Bai. Norbait aritzen da horre, inondik inora ez entzuteko borrokan. Harrapatu diozue traza? Bai. Joio solista da. Zuk horeti? Nik ez? Zuk maili? Nik bidean galdu naiz. Berri nontzungo dugu, Egunez egun aurkitu behar, zalantzari erantzuna, soldatak baino haundiagoa, dugu erantzunkizuna. Gubiontzako matematikak krudelak dira laguna, 10 minutu gela bakoitza, ta 10 euro. Bueno, hortxe duzue mezua, mezua ez, falta den hitza, eta zuek mezua biali behar diguzue, hain zuzen ere, falta den hitz, edo hitz parearekin nik uste dut normalean gure lankidek hortxe prestatzen dutela, hitz bakarraren faltan ez dago jure, orain arte, alakoxeak izan dira. Bai. Joan den ustean erratzak izan zen, ez dut gogoratzen aurrekoa zein zen, ordaina gintonikan izotzak eta bota zitun. Ai. Ez du gogoratzen nola zen, baina hitz bakarra zela ere esango nuke. Bai. Baina horrek ez du esan nahi ala behar duenik. Zue kontua da, WhatsAppa bota behar diguzuela, esanez nola amaitzen den, bertso hau. Eta ostiral goizean, aria tartean, zozketa egingo dute gure lankidek, irabazlearen berri emateko. 688-722-444, bigarren kafearen WhatsAppa, 688-722-444, bertare dezakezue, edota baita naiz irratiaren WhatsAppera, eskura daukazuenera. 644-6 bederatzi Laura, eta ostiralean esan da bezala jakingo duzue, norden, hain zuzen ere, irabazlea, eta planik ez egin bada espada, abenduaren 3an Bilbon izan nahi baduzue behintzat, hortxe izango duzuelako aukera. Itxasoari begira jarriko gara, eta hortarako neraren kantu honekin egingo dugu, bidetxoa. Joan den astean izan ziren gurean Julio Villar, Ibon Gaztainazpi eta Ramon Olasagasti. Bueno, bere Mistral larinean, Bartzelonatik 78ko apirilean abiatu zenetik Lekeitiora 72ko udan iritsi zen arte, Julio Villar, abenturazale, itsasgizon, alpinista, idazle, Donostiarrak 38.000 itsasmilia inguru egin zituen. Maroko, Antillak, Karibe itsasoa, Panama, Fiji, Zeelanda Berria, Mozambike, Santa Helena uhartea, eta munduko beste hainbatxoko. Haren emaitza izan zen dagoeneko aipatu dizu egun bezala gure literaturan edo gure, imaginarioan behintzat mundu ikuskeran ere ardatz izan daiteken Euskal Herritar baten abentura liburua, Petrel.
Nabigatzaile bakarti baten kuaderno euskeraz irakurtzeko aukera izango da aurrerantzean, Zumardi elkarteak eta Albaola Itsaskultur Faktoriak elkarlanean egin duten eta orkestu duten lan honetan. Ibon Gaztainazpik egin ditu itzulpenak, eta guk 2 ale ditugu. 2 ale zuen artean zozkatzeko, hain zuzen ere, guretzat ere izan zen, sorpresa, Julio Villar gurera etorri zen, ilustrazio bat egin dio Peterli bere barruan, eta antxe sinatu dute, bai Julio Villarrek eta baita Ibon Gaztainazpik ere. Ibon Gaztainazpi, arraunlari, kazetaria, eta, bueno, hemendik aurrera itzultzaile ere badana, edo eurek zioten bezala, sasi itzultzaile. Zuek zer egin behar duzue gure 2 liburu hauen zozketan parte hartzeko, kontatu behar diguzue zein den zuen bizitzako abentura, edo zuen bizitzan abentura izatean nahi zenuketena. Egin duzuena edo egiteke dagoena. Sormenak balio du, izan daiteke ez dakit abentura utopikoa, amodio utopikoa zitze egiten dugun bezalaxe, ez duzue inoiz egingo, baina hor dago, zuen egunerokoa elikatzen, akaso egunen batean animatuko zaretenakoan, moto bat hartu eta Guevararen ruta Amerika Latinatik egingo duzuela, edota belauntzi batean zeharkatuko duzuela Britania handitik Svalbard irretarainoko dagoen bidea, horre iparraldeko itsasotik barrena, edo joango zaretela ez dakize desertuan barrena todo terreno hartu eta urasko bada espada atzekaldean daramazuela. Edo nola ere, zuen historia, zuen iragana edo zuen etorkizuna kontatzea nahi dugu. 688-722-444 telefonoan WhatsAppa bota guri, beste aukera, gure Instagram kontuan gaur bertan publikatuko dugun, publikazio hortan, storytxo horretan edo, zuen erantzuna botatzea, edota oraintxe streamingez zuzenean entzuten ari zaretenok ere, baduzue, bai YouTube, Facebook, Twitch eta Twitterren guri erantzuteko aukera. Julio Villarren Petrel nabigatzaile bakarti baten kuadernoa zuen artean zozkatu nahi dugu, 2 ale dauzkagu, sinatuta Julio Villar beraren ilustrazio eta guzti, eta Ibon Gaztainazpik ere, itzultzaile lanak egin dituenak, sinatuta. Euskeraz liburu irakurtzea plazer bada, eta orain errealitate ere bai, 2 ale zuentzat kontatu, zein den zuen abentura, edo zein izango den zuen abentura. Itxasoari begira pasako ditut milaka. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Neoiazko argia piztu da, katu beltzak aleskan barna, nire bila. Inguruan dena silueta, eta lurrean mila. Urte luzeetan zehar, gazteak eta alkolaren kontsumoa eskutik helduta doazen 2 kontzeptu dira sinistu izan da. Azken urteetako ikerketek ordea, milenialekin alderatuz Z belaunaldikoak alkohol gutxiago edaten dutela erakutsi dute. Horretinik ez dut zure sarrera zapuztu nahi. Baina, hemen ikusi dut gauza bat oso polita iruditu zaidana. Uepe. Zortetan jaio zinen zu, Yuri? Badakit. Pai handerea ez dago galdera gehiagorik. Bai, hemen oso gaztetzat bere burua duen horrek, niri aituna deitzeko ausardiare hartzen duen horrek, hola, ez dakit, gehiagikeria edo gehiagotasun moraletik nire akats teknologiko eta azparra egiten duen horrek, Goiuri Ezeizar handiak deskubritu berri du milenialak 81. eta 83. urte bitartekoak direla, eta beraz elkarbanatzen dugula milenializate hori. Eskerrak horretik iritsi den hemen zeta izatera. Ez da egia. Entzun. Zeta belaunaldia, 1980ko hamarkadaren erdian, edo 2000 urtean hasitik gaur arte jaiotako pertsonak osatzen duten belaunaldi hori. 80ko hamarkadaren erdia 85ean hasten da. Aritmetika ariketa simple batekin, Hori ba. Eta zu 83koa zea. Ez. Maja. Nola ez ez? Ez? Ez zea, 84koa barkatu.
Hemen bai zintxu. Beraz, mileniela, ni bezala. Zeta, 84 jaio nintzela ba? Erdialde hori ez dago oso garbi. Baina kontu zeta belaunaldiak goreti gutxiago konsumitzen omen du alkola. Bai, ara da. Gainera, duela urte batzuk, antza denez edaten etutenak, sozialki seinalatuak izan ziren, baina gaur egun joera hori aldatzen ari omen da. Eta azpimarratu nahiko nuke honek ez duela esan nahi inondik inora ere alkola desagertu egin denik bapatean. Baina dirudienez, gazte batzuen artean alkolaren kontsumoa murrizteko nahi kontzientea dago, eta pixkanaka ugaritzen ari da jokabide hau. Nahiago dudala bestela. Gainera, HBSC eta OMAK, hau da, osasun mentalaren elkarteak, elkarrekin kaleratutako azken ikerketaren arabera, 2006 urtean, alkola astero edaten zuten gazteen portzentaia, gaur egun denaren 3 zen. Beraz, berak egin du. Gainera, ikerketan esaten da, gazteen 4tik ia 3 uste dutela, astebururo edateak epeluzean arazoak sortuko lizkiokela. Beraz, esan genezake erabaki edo eta autokontziente hau, honen atzean dagoen arrazoi nagusiena, osasuna eta ongizatea direla. Parean eseri zaidan eska horrek ez dakit berak Gaurkoan, azken ikerketa hau hartu dut abiapuntutzat, baina alkolaren kontsumotik harago ongizatearen kontzeptuan sakondu nahiko nuke. Eta horretarako gaur gurera etorri da Maili Etxeberria, bera nutrizionista denez, gaurkoan gurean izango dugu gai honekiko iritzia emateko. Beraz, arratsaldeon, Maili. Kaixo, arratsaldeon. Maite dut askatu dizugu orain ja, aditu kontuetan murgilduko gara, Maili, zu nutrizionista zara, baina saretan zaintzaren kontzeptuaren inguran ere aritzen zara, ez da? Bai, nik usteet iritsi gala puntu batea ez, duela mende batzuk profesionalak zianaek zekiten nutrizioaz, zekiten osasunaz, zekiten astronomiaz, eta gaur egun geroz eta jakintza espezializatuak dira, baina azten dugu azkenean kontzeptu zehatzetatik aratago ez, pertsonak askoz konplexuagoak gehala eta kontuan hartu behar dian alorrak asko diala, orduan, nik esaten deten edo nutrizioak dion teoria hori kontuan hartzeko garrantzitsua dela baita ere beste alor asko kontuan hartzea. Nik esango nuke azken urteetan norbere buruaren zaintza erdigunean jartzen hasi garela eta bereziki zeta belaunaldiak ekarri duen aldaketa dela esango nuke. Eta, puntu desberdin batzuk ekarri ditut honen inguran aritzeko, eta lehenik aipatu nahiko nuke osasun mentala lehenesten hasi garela, edo, behintzat, beti oso kritikoa gara sare sozialekiko, baina bereziki azken urteetan izugarrizko ikusgarritasuna ematen ari zaio osasun mentalari, ez da? Nik ustez pandemiak indula horrez. Puntu kritiko bat izan da pandemia, eraginduna osasun mentalaren beherakada bat, gainontzeko osasunaren arekin batea, eta horrek jarri dula nolabait fokua bertan, edo jende gehiagoren fokua behintzat. Lehen garai batean terapiara zindoa zela esatea agian tabuagoa zen gaur egun baino, edo tabu hori behintzat apurtzen hasi gara, geroztan normaltasun handiagoz entzuten dut nire ingurua behintzat psikologaren gananoa, edo psikiatrarekin hitzordua dut, edo... Nik oraindik ikusten dut pixkat tabua dagoela, Iruditzen zait, daukagula, diskurtsoa barreratu deula, eta esaten degula, ja tabua galdu da, eta ja psikologaren gana joatea ondo ikusita dago, baina nik uste dut gero errealitatean pixka bat ez dela guztiz egia. Itziber Garmendia berak elkarabanatu zuen, edo arke konpartitu beste norbaiten osnarketa, baina esaten zuen, inoiz psikoanalistarena, terapeutarena, psikologoarena joateko asmorik izango ez duen, baina eske edo nor joan borko genuke terapia egitera dioen jende horrek, plastikoan merezi zuela. Hain violentu ez zuen berak esaten, ez da nola esaten zen, goxuago ematen zien amaiera kontakizun honi, baina funtsean hor dago ez, badago akaso, desestigmatizazio bat, dagoeneko ez dugu pentsatzen
psikologora doa, eta ikarragazko larritasunez bizi, baina gero barne epaiketatxo bat igual bai dago, ez, hau badabil horre terapian eta. Bai, eta nik uste baitaren muga handia daola psikologo edo psikiatra. Osea, psikologo hasi gala nola baito nartzen, baina psikiatra komentatzen badu norbaitek, da... Bai, hor tratamenduak, farmakologia sartzen bada, beste modu batera ikusten dugu. Egia da, oso zabala dela, ez dakit, ongizate mentalaren gaia, iaia ongizate mentala ere zabal genezake kontzeptua beste terminologia zabalago batera, ze batzutan ongizate energetikoa, ongizate, ez dakit, iaia... Egin nun sartu nahi da, baina astrologikoa, ez, kontzeptu asko sartzen direla terapiaren aterkia hundiegi horren baitan, eta hor oso zabala dela mundua. Uste dut ezin duela berdina izan, hori ez, bere burua zaintzeko, terapia motaren bat egiten duen pertsona bat, edo benetan laguntza psikiatrikoa behar duen gaixo bat, ez, eta hor igual batutan harinkerira ere ez da egite zote dugun jotzen, edo badago nor den oso errexe zaku batean sartzeko, terapia mota asko daude, ez da egit. Baina laren iados nago, eta igual aurrekora itzuliz, geroz eta gaztetxoenek, orain gaztetxoenak diren, erabeak direnak eta badutela osasunarekiko beste harreman bat, eta geroz eta osasuntxu aguak direla, edo behintzat bizitza estilo osasuntxugo batera hotzen dutela. Hori, kanpotik ikusita iruditzen zait. Horia. Bai, hor ala ere, zeiren, ez dakit gidoian dagoeneko aipatu duen goretik, edo nik lehen goizen irakurri dudanetik ari nahi zen eta horreratzen ari nahi zen kontzeptuak. Zeta belaunaldiak, aldaketa bat ekarri duela, ez, eta alkohol konsumoaren ohitura horiek aldatzen direla, gero datu batzuk emango ditugu, astean zenbat egunetan alkohola edaten den, eta ni uste dut ere badagoela, sozializazio eredu aldaketa bat, nahiko bortitza. Bakardade zibernetikoki kolektibizatu horietan erori garela, ez dakit, nire garaian astean zehar plan bat egitea bazen, zorionez edo zoritxarrez, hori beste eztabaida litzateke, kalera ateratzea, negua, iluntasuna, taberna. Eta tabernan, alkola edatea eta alkolaren konsumo sozial hori asko gertatzen zen. Eta zut esan nahi honekin ona zenik, kontuz. Baina, baliteke kontzientziatik izatea ez, osasunetik, baina beste alde batetik, ez dakit, etxean sartuta bazaude eta zure harremanak beste modu batera egituratu badituzu, hor konsumo alkolaren konsumoare albo batera geratzen da. Eta ez dut honekin esan nahi, zeta belaunaldiak etxean sartuta daudenik, mugikorrarekin eta ez dakit zer. Baina uste dut, aurreko belaunaldien sozializazio mota behintzat bestelakoa zela, eta hor bat zegoela oso presente taberna, gian gilegi, ez? Ez zegoela beste aukerarik, ez? Gaur igual zabaldu dian, ikusetor feminismoak ere lan handia gendula zaintzan, eta zaintza eremuak aldatu diala, edo aukera zabaldu dala behintzat, ez? Eta orduan lehen igual taberna zana, bain da paseo bat, eta gero igual tabernan bukatzen du, baino igual zalantzan jartzen da tabernan gelditze hori. Edo ez, gero bukatzen deula betiko tabernan gelditzen, betiko trago berdina eskatuz, baina... Taberna espazio maskulinizatu hau izan da? Bai. Xatatzera begira. Bai. Mutillon planak gehiago ziren garagardoak hartzea, eta emakumezkoen planak beste bide batzuetatik jotzeko aukera bat zegoen. Edo kafetegia. Kafetegia. Gaztetxoetan behintzat, kafetegia. Bueno, eta gure iruditegi kolektiboan badago ez, txikitoeroen irudi hori. Osea, gizonak tabernaz, ardokopak hartzen, taberna batetik bestera, eta ez ditugu irudikatzen. Txikitero esaten dizutenean ez duzu emakumeko edaria bat irudikatzen taberna ardoa edaten. Bai, ados. Osasun mentala aipatu dugu hasiera batean, ez? Baina nik uste dut alkohola elikaduraren barruan sartu beharko genukela, eta feminismoa aipatu duzu, nik uste dut body positive, elikadura intuitiboa eta kirolaren ikuspegi positiboagoa bat, eta belaunaldiak hor ere badakarkiela nola baiteko aldaketa bat, ezta?
Nik usteet sare sozialek ekarri dutela sobreinformazio bat alde batetik, eta askotan ja iritsi gea puntu batean, osasunaren kontzeptua bera tergibersatu dan, jasotzen ditugulako hainbeste input ez dakigula zen ikasoin, baina aldi berean demokratizatu du informazio hori, ez? Eta nik usteet belaunaldi gaztetxo gertatzaiena dela, informazio hori daukatela eskuragarri, guk geneukana baino lehenago, eta orduan igual zalantzan jartzen hasten diala gauzak guasi ginena baino lehenago, edo guasi ginela gure gurasoak baino lehenago, hori inungo zalantzari gabe. Orduan, oraindik nerabeak beste, ez? Nik uste gehiago dala nerabetzara pasa eta gero iten dan hausnarketa bat, edo aztertzen dan zerbait, baina nik uste sare sozialek kasu hortan karri dugutela hori informazio asko, eta erreferente nahi izan ezkio, bilatu inbardia, bilatze ez badituzu diabetikoak, eta dia modelo gorputzak eta gorputz kanonikoak, baina bilatze badituzu badaude, bestelakoak ere. Nik aipatu nahiko nuke, badudara lagun bat, kontzientzia garatzen ari garena honen inguruan, influencer eta guztien artean, eta elkar bidaltzen diogu, agian erreferente osasuntxuagoak izan daitezkenak, izan ere zuk esan duzun bezala, bilatuzkero oso jende interesgarria dago sareetan eduki benetan interesgarria sortzen ari dena, baina agian beste batzuei ematen ari gara ikusgarritasuna. Eta nik ongizataren inguruan hori da hitzgakotzat hartzen dudan agian kontzientzia. Eta kontsumoari dagokionez ere, nik uste dut ari garera pixkanaka praktika kontzienteagoak burutzen, eta ez bakarrik sare sozialei dagokionez, esaterako erroparen inguruan, geroz eta gehiago ari nahi zentzuten ere inguruan, bigarren eskuko arropa erostearena. Ezakitzen ze puntu arte dan, hau, ekonomiaren beherakada baten ondorioa, edo benetan kontzientzia garatzen ari garelako, baina, gero marka jasangarriak ere hor daude, eta nik uste dut inpaktu bat sortzen ari direla gizartean. Bai, egia gero, hemen pixkat gaitik desbidatzen gara, baina marka jasangarrien inguruan, honik urte asko dara matzatez borroka horretan, eta interes handiarekin, eta ze arropa lor daitezkeen, da zeintzuk ez, eta badaude arropa batzuk zailago lortzen direnak, oinetakoen mundua ere zailagoa da, galtzena ere ez da errexena, baina tira, lor dezakezu zerbait, kamisetak nahiko horrez lor daitezke, baina gara zentzarenean hor informeetan begira, eta arakatzen hasten zarenean auditoriak eta bestelakoak, ez da guain beste egi. Eta gure buruari ere egiten dizkigu alako trampatxoak. Espainiar estatuan inorke egin nahi bali madu arropa etikoa, egingo du arropa etikoa, Bangladesko jostunak alde batera utzita, baina Portugalgo konbenioetan oinarrituta. Eta horrek lotura zuzena dauka, ez? Prekarizazio ekonomikoarekin, deslokalizazioarekin, hemen jostea planteatzea beste pelikula bat izaten da. Ez dugu egiten, oraindik ere ez, edo oso nortasunetik abiatutako markak, baina made in Ceylan. Bertakoa, kilometro zero argudia sartuko dizutena, akaso kotoia ekologikoa dela ere etiketan jarriko duena, eta ustez edo erdi ekologikoa izango da, baina hortik aurrerako prozesua ez duena, ez? Eta oso zaila da, gero ez koherentzia giro hauetan murgilduta horretan aritzea. Nik pixkat egingo dute Pepito Grillorena edo. Iruditzen zait badagoela, dena pixkat oso guai, ez dakit dena inguai dan, hain ondo ari garen, ez? Sare sozialetan erreferente honak daude, baina erreferente hon hoiekin zenba denbora pasatzen dugu. Zenba denbora erreferente honen bizitza osasuntxu gomendioi begira eta zenba denbora kirola egiten, ez? Alkohol gutxiago konsumitzen dugu, baina osasun mentala hobea dugu. Bakardade, ez, kolektibo horietan zenba denbora igarotzen dugu. Ze alkohola txarra zen, baina taberna ez hain txarra. Naiz eta gero diskutitu ditzak egunez eredu maskulinizatuak edo feminizatuak edo zergatik diren hain binarioak eredu horiek, ez? Baina, ez da egit, ziur zaudete pelaunaldi berrien joera hauek akaso bai dira hobeak, baina igual badutela, ez? Beste irakurketa bat ere egiteko, ez da egit. Nik enuke hobea ala okerragoa dela esango, baina esaterako osasun mentala ikusgarritasunari dagokionez gorakada bat egon dela esango nuke, baina gorakada honen atzean zer dago. Nik uste dut, hasieran aipatu duzu, ez? Covidak ekarri duena,
Antxitatea esaterako asko igo da, orduan ikusgarritasuna ematen ari zaio bai, baina zergatik, agian arazo baten ondorioz. Bai, ez dakit eta horregatik ikusgarritasun gehiago du, baina akaso behar gehiago duelako, akaso jende gehiago dagoelako antxitate egoeran. Nik ez dakit garbi, den lasaiago hitz egiten dugun antxitateaz, baina inguruan jendea antxitateaz gainezka daukat. Bai. Jende pila. Eta hori ez da normala. Normalizatuta dago, baina ez da normala. Eta ez da normala 14 urtekoen 50%ak eukitzea da insomnia, da antxitatea, ez da normala. Eta hor, eta enuke nahi koinatuaren argudioekin konfunditzea hau, eta tabernaren gorazarre bat egitea, baina nik orain dela 8-10 urte, ordutegi berdinetan, urteko garai berdinetan, kalean jende gehiago ikusten nuen. Uste dut, badagoela, gero eta, ez da egite, espazio publikotik urrunago jende aritzeko egoera. Eta ez da bat datu zientifikorik, ez da ikerketa bat honen atzean, baina, bai, orokorrean, ordutegiak, ostalaritzaren giroak, hor bai daukat garbi, ez? Ze jende zegoen tabernatan duela 8 urte, azaroko astelen buruzuri batean euritan gundela, arratsaleko 8etan, eta zenbat jende dagoen orain. Eta hor uste dut bai dagoela aldaketa bat, ez dakit ona otxarra den, baina... Faktore bat, ez duzu aipatu. Zala, erosketa almena. Gutxi egitu, txikiagotu egin dela. Eta egan lehen, hori, tabernan bazan euskan, ez dakit, hilabetean 40 euro gastatzeko, arazorik gabe, eta orain ezain beste. Eta jendeak denbora gehiago pasatzen du etxean, kaleko aisia kontsumora bideratuta daulako. Bai, eta gainera, honekin gainera ez tabernak ikargarrizko eredua balira bezala, baina ez dakit kirol kolektiboa bera ere, ez dakit ze zifratan gauden gaur egun, baina nera beharoa atzean utzita, eta ez, 18, 20, 25 urte horietan, ze kirol eredutan murgiltzen ari garen, nolako sozializazioa egiten den, claro, eta urte, hori da, eta hilabetean 5 hilabetez behin afari bat elkarrekin. Hortara, no ez? Ez dakitela eredu horiek ere ezote duten sustatzen, antxitate hori, bakarda hori aurre egiteko endorfina makinak, ez? Izan Instagram, izan Tinder, edo Grindr, edo... Eta hortik ere ez dakit bizitza ereduekin modernitatea benetan nahin osasuntxua den, edo... Ez. Elikadurarekin berarekin, ez? Eta pixkate mailen figuran zentratzen, zari gara menitziren gozaskotaz. Baina nutriziotik ere ez, joera asko badaudez goreti, eta aipatu dituzu horre batzuk, ez dakit benetan ondo egiten ditugun, ez? Aipatu duzuzuk hor elikadura intuitiboa, baina aipagen itzake azken urtetan egon diren joera pilo bat. Eta batzuk, planteamendu gisa oso osasungarriak zirenak. Eta aipatuko ditut batzuk, eta gero mitoak hausten joan gaitezke. Izan veganismoa, vegetarianismoa, izan makrobiotismoa, izan, keto dietak, ez dakit, beti dagoela zerbait abanguardiaren girotik edo, plantatzen zaiguna, eta askotan sakondu ez du, igual gilegi egiten, ez? Ez, eta hartzeitugu erreferentetzat, hartu beharko ez genituzkenak kasu batzutan, ez genituzke hartu beharko, hasteko ez dakautelako formazioik, eta beste kasu batzutan formazioa ukiarren, ez dialako onura zitzeiten nahi, edo ongizatea zitzeiten nahi, baizik eta iristen da puntu bat, behaien ekonomia zitzeiten nahi dianak, zeharka baino behaien ekonomiaz, edo beste zerbaitetaz ez. Ez dakit, da pixkat hasieran komentatutena, hainbeste informazio dakau eskura ez dakigula filtratzen. Ze ez dakigu nutrizioaz, guk eskolan ez dakigu, ez digut erakutsi zer dan beharrezko egunero jatea, frutak ez dula gizentzen, ez digut erakutsi fruta bazkalostean jandezak ez dula eta existitzen dan postraiko bena dela, gauza asko ez dizkigut erakutsi, orduan, turnoko influencerrak esate baizu, oain jan behar dala paleo, eta jan behar dala goizero, gibela gordina, eta mantekila zati bat, kafe utxarekin, pues venga, ze kriteriorekin ez dakit, zezakat informazio hori, kriterio hori aztertzeko, nik uste puntu hortan gaudela. Etortzen da, modan jartzen da, fama, perfecto, venga, danak hori. Baina gehiagi aztertu gabe. Bai, horre, ez, goretizuk aipatu dituzu bigarren eskuko arropa markak edo arropa etikoak, eta nik pixkat nire buruari autoboikota egiten ari nintzen, ez hainbeste bestei, ez nik adiez kezka asko eukidetez arropa etikoaren inguruan, eta elektronika etikoaren inguruan, eta koltanaren inguruan, eta bla, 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 baina gero errealitateak, ematen zaitu, amailerari gabe, edo irterari gabeko bideetara, ez? Baina hor daude, eta
kezka berez ez da, elitzateke txarra. Ez da egitena da, sistema kapitalistaren makinarian, zenbat gaitasun daukagunez, bigarren eskuko marka arropak erosiz, akaso bai. Ze hori oso gertu dago. Zure auzoko dendak balin badoke bigarren eskuko arropa, hor trampa gutxi. Behintzat ari gara prozesuak luzatzen, ez? Ez uste hor... baina beste gauza batzuk eskutatik jutez ezki. Hori da. Ez ditugu beste kontrolatzen. Eta hor greenwashingaz apoderatu da kapitalismoa eta kestoen negozioa da egiten. Kezka kolektibo batzun kontura. Eta hor gero jasangarritasunaren inguruan ere, ez dakit veganismoak edo vegetarianismoak ere, badituzte ez euren kontraesanak, batutan behintzat kapitalismoaren panel batera bazoa, supermerkatu batera, eta vegano, guazen ona, eta... Bai, campo frio. Bai, edo plastikoz gainezkako produktuak, edo... Edo Latinoamerikatik edo Asiatik ekarretako produktuak. Bai, eta hor, ez dakit... zaila dala, ez? Eta gero bizigara prekarizatuta, eta bizigara ansiedadarekin, eta bizigara estresatuta. Orain, hasi hartzen denbora aztertzeko zure elikadurak ze impactu duen, ez? Ze abia puntu bezala uste dut nahiko onartuta zientifikoki, eta hemen iritzia ere jakin nahi nuke, vegetarianismoak edo veganismoak baduela CO2 impactuaren murrizketa ikaragarri bat munduarekiko, ez? Hor, uste dut datuek, terraplanistak alde batera utzita, hor emango liguketela hori. Baina gero hor ze trampa zeharkako sartzen diren, ez? Eta... Nik uste, denbora guztian itzuliko garela puntu berdine da, eta dela erreferente honak edukitzea. Zer hitz zait, gakoa hor dagoela, ze emaik azaltzen zuena ez, hezkuntza falta bat badaukagu. Ez dakigu pentsatzen dugu, hori, superosasuntxua dela, ez dakit, digestif jartzen duen, enuen esan nahi baino, hasi naiz baina, digestif jartzen duen, Digimon jartzen duen gaieta bat pentsatzen dugu hori janda, ez dakit, donus bat, baina hobeto dela, baina gero begiratuta azukre maila eta begiratzen hasita konturatzen zara, hori, ez dela oin osasuntxua, eta hori ez dakigu egiten eta behar dugu hori erakusten diguten, ez dakit ez, erreferenteak edukitzea, eta ez dakit nora nindoan honekin. Bai, nik uste erreferenteak eukitza oso importante dela ez, baina gaudela puntu baten gizartean non individualizatu dian jokabide asko, eta kasu hortan baita ere supergarrantzitsu iruditzait gobernuei exigitzea lege batzuk jarditzaten etiketa batean ezin jarri alizateko digestif, eta guri sinestarazi digestiboa dala, eta gure flora intestinalarentzat dala munduan dago nonena ez. Guk noski gure ardura pertsonal bezala badaukagu aldeun neurrian informatzea, baina hor goitik ez badian neurriak hartzen beste gauza ikaragarritan bezala, azkenean norbanakoak indezakena. Eta pixkat aurrekoakin lotutan ikustet gaudela puntu batean, eta hor osasun mentalak oraindik eta okerrerago egiten du, ezin ditugu gauzak perfekto egin. Vegano izana ezu perfekto, etza euneko eunean veganoa izango, onartu hori eta intz aldezuna. Arropa jasangarri eresin nahi dezu, berdina. Kontsumo etiko bat eukina dezu, berdina. Imposiblea da perfektoa izatea, hasteko informazio faltagatik, baliabide faltagatik, ordun, indezakezun hortan iten dezunean, horrek ja impactu positibo bat dakatan. Ikustet mezuak hortik jumardula, osea, aldezuna egin. Eta ezin badezu gehiago, ez da zer gertatzen. Eta batez ere ez kritikatu zerbait egiten ari dena, zure kontzientzia pixkat raskatzen duelako, ez? Ze hortan uste dut, munduko txapeldunak garela. Bai. Nik uste dut gauza askok ies egiten digutela eskuetatikan, eta aipatu den bezala maiek, gure egitekoak behar luke izan hausnartzea, eta alden enean, kontzientzia garatzea, erreferente positiboak izaten saiatzea, baina ezakiten da ze puntu arte dagoen hau gure esku, ala ez. Hautatu beharko duzu
arratsaldeko 5 ditugu ibilbidiren atera honekin, aterako gara gure laborategitik, Naiz Irratiaren estudio zentraletara eta segituan bueltan izango gara, Mai Etxeberriarekin jarraituko dugu, alkoholaren gaian berriro zentratuko gara, baina azken orduaren bila ere egin behar dugu bidaitxoa. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Esan da bezala, arratsaldeko 5 bat oraintxe eta bagoaz estudio zentraletara, informazioaren azken orduaren bila. Egoi Belategi, arratsaldeon. Arratsaldeon kafeko entzule guztiei. Arratsaldeko 5 bat ditugu, amejoramentua zitzegin behar jarraian Madrilen ospatu delako gaurkoan Nafarroako amejoramentuaren 40. urteurnaren ekitaldi ofiziala. Senatuan egindako hitzaldian, Maria Txibite Nafarroako presidenteak adierazi du autogobernu maila altuetara iritsi dela Nafarroa eta lege hori garatzen jarraitzeko konpromiso hartu du gainera. Quiero también reiterar hoy aquí el compromiso del gobierno que presido con nuestro autogobierno. Un compromiso firme, un compromiso con seguir profundizando en nuestras capacidades competenciales para prestar los mejores servicios a la ciudadanía y disponer de herramientas que nos permitan articular más políticas públicas en favor de nuestro progreso y de nuestro desarrollo. Si miramos 40 años atrás, podremos calibrar... Atzera begirako egitera, deitu du ere Txibitek azken 40 urteetan Nafarroa nola aldatu den ohartzeko. Honekin batera elkarrizketa eraikitzailetik, baina baita aurrera aurrera egiteko konpromisotik ere, Txibitek adierazi du amejoramentua garatzeko lanean jarraituko dutela Nafarroako gobernuan. Por lo tanto, desde el diálogo constructivo, desde la lealtad institucional, pero también desde el compromiso con el avance, seguimos desarrollando la LORAFNA y nuestra voluntad es continuar en ese camino. Desde el convencimiento de que es un camino que debemos recorrer de manera serena, sin prisa, pero sin pausa. Y la voluntad es buscar consensos y seguir haciendo pedagogía. Porque quizás este es una... Eta autogobernua garatu ala, honen inguruko pedagogia egiteko beharra zere hitz egin du. Nafar presidenteak uste baitu estatuan ez direla ongi ulertzen foruen funtzionamendua eta hauek konstituzioan aitortuta daudela. Esan bezala gaurkoan Espainiako senatuan omendu dute, nabarmendu dute, Nafarroko forua berrezarri eta hobetzeko legeak 40 urte bete dituela, zentzu honetan EH Bilduk ez du joateko erabakia hartu, EH Bilduk ez dolako parte hartu, hobeto esan da, Espainiako senatuan Nafarroaren amejoramentua onartu zela 40 urte bete direla oroitzeko ekitaldian. Bertan, azpimarratu dute Nafarroan hartu behar direla erabakiak. Belpozueta. Desproposito hutsa da. Autogobernuaren konzezio jakin bat dagoelako horren atzean. Autogobernua Madrilen mende egotea dela. Madrilek erabakitzen duena Nafarron borontatearen gainetik jartzea. Ekitaldi honek marko hau betikotzeko helburua daukan. 40 urte pasata, ezer ez aldatu nahi ez dutenek antolatzen dute ekitaldia. Denak berdin jarrai dezan. Parlamentuan autogobernua ponentzia irekitzea ere ez dutena izan, eztabaideari beldur diotelako. Baina etorkizunera begira, eztabaida sozial eta politiko beharrezkoa da. Bestelako tresna juridikoa eta politikoak behar ditugulako Nafarroan ditugun erronkei aurre egiten. Horra, ode gauzak arratsaldeko tenore honetan, agur esan baino lehen, goazen errepidetara begiratzera, esatea berriz ere, autopilaketa handiak osatu direla A8an, Muskizen eta Kantabrerako noranzkoan, bidelanak direla eta puntu horretan bypass bat ezarri dutelako. Beraz, bertatik pasatu behar baduzue, arretaz gidatu mesedez. Arratsaldeko 5:04 minutu, hause dena momentuz, bigarren kaferekin uzen zaituztegu eta informazio gehiago 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Naiz Irratia.
Arratsaldeko 5:05 abiatu gara hemen alkoholaren kontsumo belaunaldi aldaketekin jetxi, aldatu, bizitza ohiturak, gure kontsumo arduratsua, terapia, kapitalismoa, prekarizazioa, kontzeptu asko nahaztu ditugu eta, bueno, ez ditu hausaz nahaztu, uste baino lotzuago baita daude guztiak ere, baina goreti alkoholaren konsumotik abiatu gara, horre izan dira ikerketa batzuk hainbat datu bota dituztenak eta uste dut horri ere heldu behar diogula ez. Bai, nik aipatu nahiko nuke mindful drinking mugimendua. Hau da, euskeraz litzakena kontzienteki edatea. Eta hau da zabaltzen ari den mugimendu hau, eta honen helburua da, non eta nola edaten dugun hausnartzea. Eta gainera, traola alkoholik ez bilatuz gero sareetan, jadanik milaka argitapen daude sareetan. Eta mugimendu honen baitan sortu den beste kontzeptu bat sober curious da. Eta honek esan nahi du mozkorra ez egotaren jakin mina. 2018 urtean Robbie Barringtonek sober curious izeneko liburuaren ondorio sortu zuen termino hau. Eta honek esan nahi du liburuak alkoholak osasun fisiko eta mentalean duen eraginaz mintzatu nahi du. Eta erabakiak hartzerako garaian nola zerrola hartzen dugun, eta honen inguruan hausnartu nahi du. Eta nik ere plazaratu nahiko nizkizuen liburuak berak plazaratzen dituen galderak. Eta lehena da, esaten du liburuaren idazleak. Askotan galdetzen diozu zure buruari nolakoa izango litzatekeen bizitza alkoholik gabe? Nere bizitza edo bizitza orokorren? Bizitza. Egia esan ez dut inoiz pentsatu, Ez dut inoiz hausnartu, Nik esperimentatu ditut alkoholik gabeko bizitza garaiak, edo alkoholik gabeko bidaiak. Baina inguruan jendea edanez. Bai. Eske hori da beste gauza bat. Claro, nik behin gehiagotan esan dut. Gaur parrandan aterako naiz, baina ez dut alkoholik kontsumituko. Ja, baina zure ingurune guztia mozkorra dago, edo alkoholaren kontsumopean dago. Ezakit, nik uste dut inork ez baluke kontsumituko, gauzak asko aldatuko lirakela. Jai eredua bera aldatuko litzake. Izan behar, goan dut duela gutxi izan dako ezkontza bat, eta gainera gerora izan da sare sozialetan umeak ezkontzetara ezgonbidatzearen aurkako mugimendurik, hortik hausnarketak, ezkontzak umeentzat eginak ote dauden, ezkontzetan aurrengan edo gaztetxoengan pentsatzen ote den, eta baina festa eredu hartan nik konturatu nintzen, nik alkoholik enun edan nahi garai batetik aurrera, bazkaldu ardoarekin, eta igual tragoren bat hartuko nuen, baina gero ja gauean kotxe hartu nahi nuen, eta erabaki nuen arratsaldean, baina alkoholik ez edateaz. Baina aurrengo goizean lagunekin plan baba nuen, osasungarriagoa, eta majoagoa, eta sano egon nahi nuen. Eta kontua da, konturatu nintzela momentu batean, festaratik guztiz kanpo negoela. Eta ez dut hemen alkoholismoaren gorazarrik egingo, baina normalean festaren beste alde horretan egon izan naiz askotan, ez da egite, arratsaldea ja martxan, eta tragoa bestearen atzetik, eta ezkontzetako dinamikak, barra libreak, total, biarresaka, badakizu, eta ez dinamika horietan. Ja iritxean momentu bat, nun abesti honen aurrean, nire kontzientzia kritikoa ez ateratzeko, kaka usaina ez hartzeko gironi, eta la conga de Jalisco honekin nauzolotxa ez sentitzeko, 3 trago gehiago behar nituzkela, edo etxera joan behar daukadala. Ez, uste dut badaukala ereduekin askoz, festa horren antolatu dugula. Nire gertatu zait, ezkontza bat euki eta lagunek edo jendea galdetzea. Eta ez dago barra librerik ezkontzan? Ta ni ez, joaia mierda. Ja, eski ez goaz hortara, ez? Osea, aprobetxatzen dezuta, baina oso bideratu azkau jai ereduak alkolera. Talkola edaten ez duen pertsona hori da, zakit, bitxorraro bat. Edo aurdun dago. Emakumei gertatzen zaigu. Bestakit niko 28 urte ditut, ni ateratzen bat nahi zurrengo larun batean, eta erabakitzen batut gaur larun bat ontan ez. Ez dut alkoholik edan nahi, ez du dalako nahi, eta joaten ba naiz lagun artere edo jendartera, eta eskatzerakoan eskatzen dut nik agian mosto bat edo garagardo bat alkoholik gabea, norbaitek esango du, alkoholik gabe, zerbait kontatzeko? Eta hori gertatzen zaigu pila bat, adin batetik aurrera. Da, aukera bakarra,
alkola ez edateko aitzaki bakarra da. Justifikatzeko modu bakarra. Orduan zaudela. Gero badago hor, akaso festa eredu aipatu dugula eta alkola ez da egita nola lotu, ze gainera bi eredu sasi intelektual edo. Intelektual hauek gaur egungo ikuspegi kritikotik eta feminismotik nahiko arbuiatuak dira. Bat da Freud eta bestea da Nietzsche. Ala zebi ez? Konturatzen bazarete, Freudek badu teoria bat, nia, supernia eta zua, ez da egin nolan, jo, super jo. Ez da egite euskaraz nola diren ere. Eta Nietzschek badauka festaren metafora, gizartearen eraikuntzaren inguruan, eta barez. Berez, badirudi, alkola badagoela guregan, eta oraintxe bururatu zaizkiten bi eredu dira, eta hau beste modu batera plantea liteke noski, baino badagoela alako, ez dakit, background intelektual bat. Alkola eta festa eta Freuden hausnarketa hori ez, gure automuga horietatik ies egiteko alkolak duen gaitasuna, eta ze puntutaraino gu garen gu mozkor gaudenean edo ze puntutaraino ez. Bueno, badagoela imaginario kolektibo horretan alako oinarri, ez dakit, intelektuala ez dut esango, baina behintzat hausnarketa teoriko batzuk badaudela ez, festaren inguruan, eta ez dut esango Freudek alkohol konsumoa sustatzen zuenik, baina Freuden teoria hori azaltzerakoan beti agertzen da alkohola. Alegia zu, iristen zera zure autozentsura hori austera alkoholaren bitartez. Hori da lehenengo adibidea plazaratzen dana, nik uste psikologia modernoaren parametroetan ez, eta konturatzen zarenerako alkoholak hartu du, bueno, olako estatus bat, badu, ez, gure gizartean estatus bat. Baina, araza igual hori da, ez? Alkoholi gabe ez gala gai gauza batzuk egiteko edo esateko. Eta horri buelta mamar diegula, edo ez dakigula remantzen, ez dakigula ligatzen, alkoholi gabe. Orduan, igual landu bardana hori da, asko zerrexagoa da biku bat edatea. Hitz egiten jartzea baino mai inguruan tesan bitu bani hola sentitzen naiz, ne hau pasatza eta tal. Claro, errexera jote deu. Osa, bide azkarrena, orduan, kostako da, nik ustet. Alkolaren bueltan ari gara hemen solasean, eta agian ies egiten dugu beti pixka bat abia puntotik, baina nigetu nahiko nuke ere, zeta belaunaldiak alkola apur bat alboratu duela, ipatu dudala hasieran, baina osasunarentzat kaltegarriak diren bestelako produktuak kontsumitzen dira, adibidez, edari energetikoak. 14-18 urteko gazteen artean, edari energetikoen kontsumoa 40% hazi da. Eta gutxienez astean behin edaten dituzte, eta 16%ak alkolarekin nahastuta. Freskagarri mota hauen luzarko kontsumoak pentsatzen dut arazoak ekarlitzakela, ez da maile? Baita, ekarriko ditu, eta nik uste beste herrialde batzutan igual badaukagula emaitza nola baitez, eta ez diot gizentasunagatik, beste komorbilidade batzungatik diot, eta nik uste hor, klabe dela, konbo hori ez, edari energetikoa gehi alkola. Ezakit, ni edaten hasi nintzanean nire inguruan etzan hainoikoa Red Bulla vodkarekin edatea, baina gaur egun ez dut besterik entzuten. Eta, osea, ez zait ez da burutik pasa hori probatzea, ze nire organismoak, osea, ez naiz arduratzen indezakenaz. Baino ez dakit, bai, normalizatuta azkau ez, azkenean nik uste nola baita zizala kontsumo hori fitness mundua ere modan jarri zan, eta pixkat horrekin justifikatuta hasiziala balenengo edari isotonikoak, ez dakizer, eta gero ja edari energetikoak, eta Euskal Herri mailan oso erreferente dan fitness batek bere egunerokotasunean edaten baditu Red Bullak edo beste Monsterrak, eta gaztetxoek beha ikuste badute berdina, erreferenteak. Hori saltze badigute, hori nahi dugu, beha ikutzelakoak izan nahi deulako. Hori Monstera ipatu duzula,
aurren artean, edo gaztetxoen artean, goxokiak erostera joan, eta gominola festa horrekin batera, Monster lata, iaia, konbo ezinbestekoa? Eske, gero umeai ez da, eske hiperaktibitatea diagnostikatu date, ja, igualez. Igual azukre asko jandu, eta da umea ez da aguantatzen, ez da azuk. Ze horrek ere, nik kezkatzen hau, gizarte bezala gero ez da diagnostiko gehiago daude, eta ez diot diagnostikoiek ez urradianik, baizik eta diagnostikoiek igual beste enfoke batetik tratatu behar diala. Nola jate deu? Igual jateko moduak eragindu portaera hortan, eta igual diagnostiko hori ez da edo, ez da guztiz, behintzat. Ez dakit, komplikatua da, baino... Nik uste dut, zeta belaunaldiarekin aldaketa bat etortzen ari dela. Ez dakit positiboa den, negatiboa den, baina aldaketa bat ematen ari da. Eta alkoholaren kontsumoari dagokionez, aipatu dut ez, kontsumoak bera egiten duela bai, baina agian beste alor batzutatik gora egiten ari da, eta aipatu dugun bezala kapitalismoak dena bere egiten den bezala, edari markak ere alkoholigabeko alternatibak eskaintzen hasi dira orain bapatean, eta, agian, aipatu dut egin dugu hasierako abia puntutik. Eske agian dena lotuta dago eta bueltaka ari gara. Eta nik uste dut hori dela gure egin beharra batean, ez? Hausnartzea eta profesionalei entzutea eta alden heinean erreferente positiboak partekatzea gure artean. Eta gaurkoan maili gurean egotea eskertu beharko nuke. Beraz, eskerrik asko eta hurrengo bat arte mai, nahi duzunean. Maialen Tellabide gure kolaboratzaileak ekarri zigun, zela Margosian musikari handiaren musika eta honen inguruko analisia eta haren refugi ari gara entzuten. Arratsaleko 5 eta 17 minutu ditugu eta laister firfiran gure podcast umelaren txanda izango dugu. Gaur gorria izeneko atalaren lehen zati entzungo dugu goiuri. Bitan banatu dugu luze xamarra zelako kolpetik entzuteko eta horrela pixkatzuek ere hor lotuta mantentzeko, ezta? Bai, eta zerbait kontatu edo... Ikustut, bai, oso interesgarria da gaia, eta uste dut sexualitatearen eta erotismoaren munduan kokatzen den podcast honek alor asko ikutzen dituela, eta hau ere badela nire ustez, baina zuk esango diazu hobeto, baina jakin guzu zerratiko jurik esplikatuko duen hobeto, ez, adarre interesgarri bat, ez? Bai, orain arte entzun genuen, ez, adibidez... bihotza lapurtu zidan Pampirona atalean, inken garaiko harreman homosexual bat, gero entzun genuen Banxiopineko saunan, gian ohikoagoa zaigun Erasmusera joaten den euskaldun baten maite mintzeko joera hori eta hortik sortzen diren harreman sexualak, ez? Gaur entzungo dugun hontan gorria izena duen hontan eta kolore hori oso ondo aukeratu dute izenbururako. Ikusiko dugu, ikusi ez, baina entzungo dugu emakume bat, hilekoarekin dagoena eta hilekoarekin egonda bere sexualitateaz gozatzen duena, hasieran bakarrik eta hurrengo atalean agian ez hain bakarrik. Aizue, firfiran, Kaixo Maitia ataria eta bigarren kafeak elkarlanean, hemen naiz irratian eskaintzen dizuegun podcast umel honetan, gorria entzungo duzue, eta bueltan Luzi Urtubiaren figuraren inguruan ariko gara zuekin. Lurruna hasi da bere lana egiten. Giroa zeru eta arropa erantzten ditut astiro. Korpuza pustuta bezala igartzen dut. Bernak batez ere. Eta zilborra bere lekutik atera nahian dagoela dirudi. Mugikorrean Maioren musika jarri eta kantuan hasi naiz. Devengo y devendré sin moldes de cristal, como ese brote verde que ha nacido en el umbral. Nos he visto crecer al margen del arcén. La mala hierba es fuerte y también sabe florecer. Devengo y devendré sin moldes
Momentu oso berezia da. Inork epaitzen ez nagoelako. Estribilloa bakarrik dakit. Lagun batek bidali zidan aurreko astean linka eta abesti bat baino askoz gehiago izan zen niretzat. Ura agian beroegi dago? Edo ni naiz. Goraino bete dut baino ontzia. Kandela gorria ere betiko izkinan ipini dut eta sua eman diot. Astiro sartzen naiz barrura. Lehenengo eskumako hanka. Gero ezkerrekoa. Poliki makurtu eta etza naiz. Gure zinguratuta egotea zein ederra den. Zure azalakura besterik ukitzen ez duenean senti daiteken askatasun hori. Inoiz baino gehiago gorputza sentitu. Aragia eta odol. Beste dozein egoeratan kolokan jarri zaitzake edonork. Urak ez? Inoiz. Burua sartzen dudan momentuan ustu egiten naiz plazerrez. Arnasa sakon hartu eta gutxira bota urrazpian. Ustu arte. Eta gero buru batera kolpe batezetan. Non nagoen ikusi. Ni eta nire gorputza. Orain. Hemen. Azala azalaren kontra. Ukitzen maitasunez. Beste norbaiten abalitz bezala deskubritzen. Lehenengo aldiak duen zer berezi hori behin eta berriz bizitzen. Odola bere bidea egiten hasi da. Lainoak bailiran begiratzea gustatzen zait. Urarekin hasten da eta forma desberdinak hartzen ditu. Jada ez dut nire gorputza ondo ikusten. Manpara tiraka batez albo batera botatzen dut. Ispilua erabaldurrunduta dago. Galdu naiz lurrun artean. Asmakizun hoberik ez zait okurritzen. Newton, Edison, Graham Bell. Gorantzeak ispilu hau baino ontziparian jarri zuen artistaren partez. Eskuak pasatzen ditut kristaletik lurruna garbitu nahian. Eta zikin. Baina ikusitzaket nire bular txikiak urmugatik aterata. Belaunak ere bai. Bi mendi bailaran irtetzen dira baino ontzitik. Eta nire aurpegiara bat joan da. Izpiluko zirriborro, zirraragarri horrizo. Bernak baino ontziak dituen mugetatik at. Erabat zabalik. Paretetara itxatxita egongo balira bezala. Eskuekin lastantzen ditut titiburuak poliki. Urarekin astuz, ureztatuz. Azken finean orain uretan nire esentzia dago barriatuta. Nolabait nire odolak besarkatzen nauela pentsatzeak izugarri kitzikatzen nau. Espiloan ikusten dute esena. Espektakuloa, kanpoko begirada bat eta ni protagonista. Norbere burua kontrolatu ezin denean sentitzen den hori. Atzera bueltarik ez dagoela badakizunean. Egoera horretan nire burua kanpotik ikustea gustatzen zait. Sexy nago. Oso. Zutito egiten naizune batez. Espilura horbildu eta nire gorputzak goitik behera begiratzen dut, goitik behera. Azala. Okila. Odoltantak lepotik erortzen. Bularretan zehar egiten dute erreka zoragarri bat. Zilborra ederra da. Beti iruditu zait gauza asko gorritzen dituen zuloa.
eta tripa ere bai. Bere haragi puska guztiekin polita da. Berago begiratzen du eta aluare zein misteriotxua eta sakona den ispiloak ez daki. Baina nik bai. Eta erakutsi egingo diot. Maite dut bakarrik egotea. Halako egunetan omendu egin nahi izaten dut nire gorputza. Izpilu baineko baldozan makilatxo bat gehiago marraztuko dut. Odolez blai. Odolez blai. Kontatzeko ohitura jarraituz, 37. da. Eta edonori iruditu alzaio zikina. Nik artelan bat moduan ulertzen dut. Eta maite dut, gainera, zikina moduan ulertzen den ia dena. Artea hori da ez? Bakoitzak bere prozesuak ulertzeko eta bizitzeko modu propio eta bakarra. Eta ez da 37. aldia hilerokoa dudala. 37. aldia da bainua hartzen dudala nire gorputza den bezalakoa onartuz eta maitatuz. Ta uste dut eraiki dudan ohitura honek ere lagundu didala horretan. Nire gorputzeko atal bakoitza laztantzen. Urak kolore gorrizka hartu duia bere osotasunean. Mugimenduaren ondorio. Lainoak handitzen doaz eta ozarte gutxi. Ardokopa batean maiatuko nintzateke. Zenbat aldiz esan dudan esaldi hori eta tira, hau ez da hain desberdina. Banoa berriz berantz. Etzan naiz. Kanpoko temperatura freskoarekin hile guztiak tente jarri zaizkit eta hotzetik berora bueltatzean gorputzak momentu batez bizia galduko balu bezala igartzen dut. Espada batean ur izoztutik ur berora zoazenean bezala, halako zerbait sentitu dut. Eta bero-bero dago, ura. Goxo ni. Bestuta sentitzen naiz hemen. Eta kontrakzioen minei izin diet. Min deitu jada. Mina eta plazerra fusionatzen diren momentuan mina sentitzen duzu. Bai, hor dago, baina haratago zoaz. Eta beste galaxia batekoa da. Nire galaxiakoa. Beste inor sartzen ez den leku horretakoa. Eta minaz gozatzen dut. Xamurtzen ditut eskuak bular artean. Nireak edo beste norbaitenak akaso. Azala azken pinean. Bapatean hor zaude izpiloan eta zure begi beltzak niri begira. Egun hartara noa berriro. Kotxeko lehiotik ere ala begiratzen zenidan. Eskuarekin agurrezaten eta begiekin zatoz barrura. Begiak itxi eta nire gorputza osotasunean laztantzen dut. Erote egiten agonek. Koiko Espainiak baino ontziko marmola laztantzen dute. Nire honetik ateratzen hasi naiz. Eskoekin ukitzen ditut poliki belaunak eta izterrean zehar mugitzen ditut astiro. Be Espainetara iritsi arte. Begiak irekitzen ditut eta berriz ere hor nago. Ni, barez bare. Eskuarekin babesten dut aluago horrelduz. Bere tamainakoa da eta berea da. Adaki nola mugitu. Aluarekiko botere guztia dune batez. Bi atzekin laztantzen ditut, Eko Espainiak. Klitorisitik ipurdik ustuluraino eta bueltan. Burua berriz urraspian sartzen dut eta alik eta luzen behan mantentzen dut. Arnasak sentidezan nun dagoen bere muga. Ez dakiz zergaitik gustatzen zaidan hainbeste mugei desafio egitea, baina
horrela ulertzen dut askatasuna eta sexua. Eskumako eskua aluan eta ezkerrekoa hauan nahi gabe. Behaldeko aragi guztiak handituta sentitzen ditut. Bai, gustora daude, gustutzen ari dira tentsioak askatzen. Beste batzuk ordea, tarteka tentsionatzen. Inertzia edo nire atzamarrak bakarrik doazia da ez ditut ni kontrolatzen. Klitorisean parada, gira eta bira. Poliki baina ritmoa mantenduz. Tarteka auraren joan etorrien kolpe txikiak sentituz. Hankarteko muskulu guztiek laguntzen diote mugimenduari, energia hor da. Zuloan sartu dituta egintzen duten bi atzamarrak eta nire gorputz osoa mugitzen hasi da. Atzen mugimendu orekatu nahian. Koreografian parte hartzeko gogoz. Muskulo guztiak uskurtu zaizkit eta hortxe gustora nago. Denbora luzez egon nahi nuke hor. Eta aldi beran eztan egiteko desiatzen nago tsunami erraldi baten antzera. Arratsaleko 5 eta 32 naiz irratientzara, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Je joue contre joue. Je veux jouer à joue contre vous, mais vous le voulez-vous? De tout cœur, je veux gagner ce cœur à cœur. Vous connaissez mon jeu par cœur, alors défendez-vous. Sans tricher, je vous le promets. J'ai gagné, tant pis c'est bien fait, vous êtes mon jouet. À présent, ce ne sera plus vous mais toi. Et tu feras ça, t'apprendras n'importe quoi pour moi. Sans m'en faire, je vais t'assurer. Azaroak 28 ditu gaur, arratsaldeko 5 eta 34 minutu izango dira segituan eta guk Luzio Urtubiaren figuraren inguruan aritu behar dugu. Metrai eta hotxak, irmoki isten diren burdinezko ateak, oiuk hasten diren segurtasun langileak, bapatean isten diren pertsianak, sekulako zalaparta, horrela hasi nahi genuen tarte hau, baino egiari zor, Luzio Urtubiaren lapurretak ez ziren horrelakoak izan. Sans tricher, je vous le promets. J'ai gagné, tant pis c'est bien fait, vous êtes mon jouet. Nafarroako anarkista famatuena 60ko hamarkadan hasi zen bankuetan lapurretak egiten, edo berak esango lukeen bezala bankuak ekspropiatzen. Egindakoa etikoki aztertu ezkero ezin baita esan hori lapurreta zenik. Urtubiak hainbat elkarrizketatan kontatu zuen nolakoak izaten ziren egun haiek. Garai hartan desjabetzeako oso errazak ziren, aurpegia agerian genuen.
Bankuek ez zuten grabazio kamerarik, ez ate blindaturik, ez segurtasun zaindaririk. Gu ikustean langileak ikaratu egiten ziren, dena ematen zizuten armak ikusi orduko. Baina niri gutxi gustatzen zitzaizkidan, beldur nintzen langilei mine egingo tenien, benetako lapurren, soldatapeko batzuk besterik ez baitziren. Plus fort, oh oui, plus fort, oui, plus fort. Arma soinean zuela ikusi eta dirua ematen zioten beraz, inor zauritu gabe. Zein arma ordea? Thompson bat. Zehazki, Francisco Sabatek, beste anarkista ospetsu batek gordetzeko eskatu ziona. Urtubiak Sabate ezagutu zen egunekoa bizitza luze bateko abentura txiki bat besterik etzen izan. Horretarako egin dezagun denboran atzera. Luzio Urtubia Nafarroako Herriberako Kaskante herrian jaio zen, 1931. 5 seme-alaba eta baliabide ekonomiko urriak zituen familia batean. Tradizio karlistakoak ziren aitaren aldetik, eta liberalak amaren aldetik. Urtubiak 19 urte zituenean, bere aita Iruñeko ospitalean hil zen, kartzelan gaitz bat agertu ondoren. Eriondo zegoela, Luziok bere bizitza markatuko zuen hitza entzun zuen lehen aldiz. Berriro jaioko banintz, anarkista izango nintzateke. Anarkista. Urte hartan erabaki zuen Frantziara joango zela. Tira, ez dakit zenbateraino izan zen erabaki bat. Izan ere, soldadutza egiten ari zela, txikitatik bizirauteko egiten zuena egiten hasi zen. Soldadutzan hasi zenean lastero hartu zen Espainia eta Frantziako mugan kontrabandoa egiteko erraztasunaz. Eta zerbitzuko beste lankide batzuekin batera biltegi batetik lapurretan hasi ziren. Baina, harrapatu egin zituzten. Orduan, egindako delituek heriotza zigorra ekar zezaketenez, desertatu eta Frantziara ihes egin zuen 1954. J'aime les filles de Saint-Tropez, j'aime les filles qui font la grève, j'aime les filles qui vont camper. Han, Parisen, igeltxero gisa lan egin zuen, eta Federazio Anarkisteko gazte libertarioekin harremanak izaten hasi zen. Hasieran hizkuntza ikasteko besterik ez, baina geroago erabat sinesten zuelako kausan. Han ezagutu zituen, besteak beste, André Breton eta Albert Camus. Egun batean, ezkutatu beharreko ieslari bati buruz hitz egin zioten. Luziok ez zuen nortzen galdetu, eta etxean babes ematea erabaki zuen. Ez ezaguna Luziorenera agertu zen esanez Kiko izena zuela. Eta ez izena entzundakoan, hau bete hortz gelditu zen Luzio. Francisco Sabate, el Kiko ez izenez ezaguna. Kondaira bat zen, anarkistentzat. Espainia frankista osoan zehar izkutatzen zen eroia. El Kikok bere irakaspenak eta ekintza eta desjabetze irueltzeien kultura transmititu zizkion Urtubiari. San Zelonin tiroz josita hil aurretik, Sabatek bere bitresnarik ordezka ezinenak utzi zizkion. Lehenengoa, jakintza ideologikoa. Bigarrena, Thompson metraiadore ospetsua. Esan bezala, horrekin egin zituen bere lehenengo lapurretak. Inork ez zuen susmagaritzat jo. Azken finean, goizan goiz esnatu eta lanera joaten zen, igeltxero lanbidearekin jarraitzera txintxo. Eta horretan jarraitu zuen. Bankuen desjabetze horietatik ez baitzuen sentimorik ere berarentzat gordetzen. C'était ta préférée, je crois. Quelle est de préférée, Cosma. Baina gure Luzio bildur zen, ea uneren batean ez ote zuen norbait zaurituko. Eta beste aukerak pentsatzen hasi zen. Dolarrak faltsutzeko ideia eduki zuen, baina horrek 20 urteko kartzela zigorra ekar zezakeen. Eta norbaitek bidaitxeken kontua iradokizion. Ideia interesgarria bai, zigorra ez baitzen hain kaltegarria espetxeari dagokionez. 5 urte besterik ez. Pas de mourir avec d'autres, bien sûr, je m'abandonne. 70ko hamarkadaren amaieran, Luzio prest zegoen. Nazioarteko desjabetze bat, zeinetan 30 taldek parte hartuko zuten, hainbat herrialdetan banatuta. Plana, First National City Bank,
hau da gaur egungo Citibank, bankuoko bidaitxekeak faltsutzea. Txeke hauek inprimatzeko plantxak egin zituzten, eta aurretik entxegu asko egin ondoren, Luziok taloitegiak nortasun faltsuekin erosteko agindu zuen, bere tailerrean bikoiztu ahal izateko. 8.000 horri inprimatuko lituzke, bakoitza 25 txekekoa, hau da 20 milioi dolar inguru. Taldeak lanean hasi ziren. Bikotez osatuta, eta elkarren artean ondo uztartuta, traveler txekak edo bidaiarien txeke hauek Europako hainbat hiritako banku sugurtxaletan entregatu zituzten dolarren truke, egun eta ordu berean. Ohore handia da banku bati lapurtzea. Esan bezala, xentimo bat bera ere ez Luziorentzat. Lehenengo dolar horiek Hego Amerikako iraultzaileak finantzatzeko balio izan zuten. Montoneroak, tupamaroak, handi gutxira trampan erori zen Luzio. Txekeak erosteko interesa zuen estatu batuar batekin zenbait hitzordu eduki ondoren. Les feuilles mortes s'effacent de mon souvenir. 1980ko ekainean izan zen. Les de Magot kafe ospetsuan. Harrapatu eta gartzelara eraman zuten. Baina, txekeak inprimatzeko xaflak ez ziren inon ageri. Eta txeke faltsuak trukatzen jarraitzen zuten beste lagunek. Epaiketa egin zenean, Luziok bankuko zuzendariekin bilera bat lortu zuen. Alderdien arteko akordio bat lortzedin. Citibankek gertakaria lehenbailen istea nahi zuen. Izan ere, bankuko teknikarien iritziz, faltsifikazioak kalitate bikainekoak ziren. Ordura arte atzemandako onenak. Il est 7h du matin, faut se réveiller. Oh, je sommeille. Bon alors, un peu de musique pour se mettre en train. Erakundeko abokatuek harrituta entzun zituzten Luzioren eskakizunak. Plantxak, pelikulak eta soberako txekeak ematearen truke, karguak kentzea eta kalde ordain mamitsua ematea eskatu zuen Luziok. Eta Citibankek onartu egin zuen. Luziori zigor txikiagoa ezarri zioten. 12 hilabeteko espetxe zigorra, erdia egina zuen baino. Txikikeria bat, bere lagunek Espainian jasantzutena kontuan hartuta. Tiens, on est lundi aujourd'hui. Ah, pour demain, j'ai un devoir d'anglais. Amaika ikusteko jaio gara. Munduko erakunderinik boteretsuena, belauniko kaskanteko gizon baten aurrean. Pelikula bat egiteko moduko bizitza da, ezta? Koiori, hori egin dute jadanik. Zer? Bai, gainera etzi estrainatuko dute. Me llamo Lucio Urtubia. Soy albañil y anarquista. ¿Y? Y atracador de bancos. ¡Tira, tira, tira, tira! Bueno, ¿y qué hacemos con el dinero? Yo siempre lo separo en 3 partes. La primera, para los movimientos anarquistas de la zona. La segunda, para los compañeros presos y sus familias. Y la tercera, para los que han realizado la acción. Doctor Costello, en Barracas, donde el 6e. Bueno, ya que vamos a por un banco, que sea el mayor banco del mundo. Claro, coño. Llama el cheque de viaje. Tú entregas este papelito de mierda y yo te devuelvo el dinero. Luzioren bizitza liburu eta erreportajeetan kontatua izateaz gain, genero guztietako abesti askoren inspirazio ere izan da. Oraingoan ordea, Netflixen eskutik Luzioren historiak zinemara jauzi egin du. Un hombre de acción izenburupean. Patxi Amezkoak idatzi du gidoia eta Javier Ruiz Kalderak zuzendu du filma. Asteazken honetan estrainatuko da Netflixen, hau da azaroaren 30ean. Vamos a acabar en la cárcel con un tiro en la espalda. Estoy harta de que te metas en líos. Deberías pensar en Juliette. Pues eso es lo que estoy haciendo. Si queremos un mundo mejor para ella, tenemos que seguir con la lucha. Juan Jose Baiestak egingo du Luzio Urtubiaren papera Netflixeko pelikula honetan, eta, bueno, ia esango dizuegu ikusteko irrikan gaude, trailerra ikusita sekulako akziozko pelikula bat dirudielako, baina argitu nahi genuke, dagoeneko trailerrean ikusi ditugun gauza batzuk gezurra direla. Azaldu dizuegu, Luziok ez zuela xentimorik hartu berarentzat, eta berak soldata bat zuela, igeltxero lanetan aritu zen 73 urte bete zituen arte, eta hortik lortzen zuela berak dirua.
bankuetatik, bankuei egindako desjabetze horietatik, esan bezala, hainbat mugimendu nazioarteko finantzatzeko erabiltzen zuten, kartzeletako eta kartzeletan zeuden pertsonen familiarentzako, eta urrengo golpeak edo urrengo ekintzak finantzatzeko erabiltzen zutela, ez berarentzat, eta trailerrean ikusi dugu, eren bat hartzen dutela beraientzat. Akaso gero pelikulan hori argitu edo, ez da egit, nabardurarik egongo da, edo uste duzu horrelaxe saltzen dutela? Bueno, aipatu dute eta nik uste dut ondo egin dutela fikziozko lan bat dela behin eta berriz aipatu dute, bai Netflixek, bai parte hartu duten 3 ekoiztetxek, eta ez dakit argituko duten, izan ere agian ikusgarritasun maila batetik interesgarriagoa da publiko zabalarentzat, ez dakit ez, lapur bihurri baten historia, naiz eta Luziorena den benetan Hor badago ez, anarkismoaren ez dakit, desprestigiatze bat, Luzi Urtubia bezalako, ez dakit, gizon baten eredugarritasuna zalantzan jartzeko intentzio bat, fikzioak mugatzuk ere behar ditu, ez? Eta ikusiko dugu, esan bezala, asteazkenean estrenatuko dute, eta guk ez dugu. Eta ikusiko dugu, eta aztertuko dugu, ez dugu ikusteko aukerarik izan, baina ikusi nahi duenarentzat behintzat argi eduki dezala hori, eta argi eduki dezala ikusten diren hasierako bankuko eraso horiek ere ez zirela horrela izan. Luzi Urtubiak berak bere biografietan eta elkarrizketetan kontatu zuen bezala, lehen asko zerrezagoa zela banku batera sartu eta lapurtza, ez zegoelako horrelako alarma sistemarik, segurtasun langilerik, beste modu batekoak izaten zirela, berak hainbatetan aipatu du behin eta berriz, batzuetan gainean pixa egiten zuela. Beldurra ematen ziolako norbait zauritzeak benetan, eta trailer honen hasieran ikusten dugu, ez dakit ez, tiroka eta buiaka, oiuka banku batera sartzen direla. Nik uste dut Luzioren ekintzak ez zirela horrelakoak izan. Berriro diot, agian hau ikusgarriagoa da publiko zabalarentzat, baina ikusiko dugu. Gu asteazkenean behidatu bat botako diogu eta... Adi izango gara. Bai. Le soleil, que c'est bon quand il vient me brûler la peau. Je suis bien étendue sur le sable fin, toute nue. Le soleil, que c'est beau quand il joue avec les bateaux sur la mer, dans le vent qui change l'eau claire en diamant. Ils pourront revenir, les blancs nuages, moi je vais m'endormir sur cette plage. Le soleil tout là-haut me préviendra bien assez tôt, et j'aurai tout le temps d'avoir des regrets. Mais avant, je me laisse emmener dans le sommeil par le chaud de l'été, au grand soleil
10 minutu arratsaleko 6etarako Brigitte Bardoten Lezule ari gara entzuten, Lucio Urtubiaren inguruan egindako bideo honen itxiera modura, eta aurrera egingo dugu hementxe bigarren kafean azken kontu pare batzuekin elkarabanatzeko asmoz, arratsaleko 6ak hortxe bueltan ditugu eta. Keep calm and bigarren kafea. Duela bizpairu aste Nerea Gorriti aktorea eta musikaria izan genuen gurean, ostegun batzen, Oiana Maritorenaren laguntzaz kafe hutsa hartu genuenarekin eta aurreratu zigun bere musika proiektua bazetorrela eta iritsi da hain zuzen ere. Close my eyes. Jazz giroan Sunday Morning da, gerora kontatuko digu berak audio txiki batean, zein diren asmoak, baina bere bakarkako ibilbide horren etorkizuneko proiektu osoago izango den horren aurrerapen kantu hau, Sunday Morning. Hits the room. I wanna touch the sky with my fingers and see how this love blooms. I wanna Sunday, as the Sunday morning was with you. I wanna hear your voice whispering. Urte berriarekin Nerea Gorriti izango du hemen gurean bigarren kafean, elkarrizketa akustikoetan, baina aurreratu digu bere proiektuaren inguruan zertxo bait. Musika proiektu hau hasi zen, aspalditik nire musika eta nire abestia konposatzeko gogoa nuelako. Eta horregatik, 2020an nire lehenengo singela izan den Sunday Morning abestia sortu nuen. Iker Laurobaren estudioan grabatu genuen, bera izan baita musikaren ekoizpena egin duena, eta musikari eta bidailagun zoragarriak izan ditut alboan. Iker bera, Iñaki Salvador pianoan eta organoan, Hilario Rodeiro baterian, Joan Kodina kontrabaxuan, eta hau izan da nire lehenengo singela, aurrerantzean beste batzuk aterako ditut, beste estilo batzutakoak, eta espero dut zuen gustokoa izatea, eta besarkada handi bat bidaltzen dizuet. Muxu bat, agur! Getting closer while we listen to blues as we did that Sunday morning, just me and you. Sunny day, yeah. Ooh, as a Sunday, yeah. As a Sunday morning was. Ederra geratu zaigu COP27aren biharamuna. Herrialde aberatsenek garapen bidean daudenak diruz laguntzea hitzartu dute klima larrialdiaren ondorioei erantzutea errazteko. Ez dugu esango garrantzia izan ezin duenik eta era berean ez dugu esango halako gai eta egoera batean izan den adostasun bakarra ekonomikoa izan denik. Ez esaten hasita, ez dugu ezer esango COP27az. Arian, taxuzko analisia egin dute eta guk beste gai batzuei helduko diegu.
Ez gara oso desorbitan ibiliko ordea, batetik Aiora Zabala hartuko dugu gurean. Orain gutxi arte Nature aldizkariko editore lanak egin ditu, eta egun Cambridge Unibertsitateko irakasle denak Natura gure esku liburua argitaratu du, eta bertan gaiaren gaineko perspektiba izateko zenbait gako aurki daitezke. Xabier Izagak landu du gaia egilearekin. Bestetik, Neike Ikerketa Zentroak klima larrialdia eta abeltzaintza lotu ditu eta honako ondoriora heldu dira. Artzaintza erregeneratiboak klima larrialdia arintzen lagun dezake. Abeltzaintza hainbat isuriren eragiletako bat izaki, gaia lantzera deitu dugu, Nerea Mandaluniz Neiker Ikerketa taldeko kidea. Goi bileraren itzalean, goi mailako ekarpenak gelditu makinak saioaren 3. denboraldiko 10. saioan. Az gaitezen. Jada entzungo duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Arratsaleko 5:56 minutu. Aventura griñak. Saio amaitzeko 3 minutu besterik ez eta gogorarazi behar dizuegu gaur saioaren hasieran ere aurreratu dizuegun zozketa. Julio Villar, bidaiari, abentura zale, nabigatzaile, itsasgizon, alpinista, Donostiarraren liburua, Petrel, ia 50 urte idatzitako liburu ederrau, euskerara itzuli du Ibon Gaztainazpik, Itsas Kultur Faktori eta Zumardiaren arteko elkarlanean eta guk 2 ale ditugu zuen artean banatzeko, zuen artean zozkatzeko. Sinatuta Julio Villar berak egindako ilustrazio eta guzti, Gaztainazpik eta Villarrek sinatu dituzte gure 2 aleak eta guk zuen artean zozkatu nahi ditugu. Hortarako idatzi behar diguzue, bai gure zuzeneko streamingera, baita gure WhatsApp zenbakira ere, 688-722-544 telefonora, eta baita gure sareetan egun hauetan izango dugun publikazio hortara. Kontatuz, zein den zuen bizitzako abentura, zein den zuen bizitzako, ez dakit, nabigatzaile bakarti baten kuaderno horrek, inspiratzen dizuena. Ez dizuegu eskatzen munduko kontinente guztiak 4 urtetan belauntzi txikiarin batean zeharkatzea, hori Julio Villarrek egin zuen, handik kontakizun mordoa helarazi zizkigun liburu honetan, eta orain zorionekoagu euskeraz irakurtzeko aukera izango dugulako, baina zorionekoak ere zuek ametsak badituzue, abentura horiek osatzeko, edo osatu badituzue, zuentzat abentura direnak, eta edo zer gauza izan daiteke abentura bat, ez pentsa. Konta iguzue, 688-722-544 WhatsAppera idatzita, baita Telegramera ere, kontatu gure streamingean zuzenean hementxe idatzita, edota kontatu gure sare sozialetako publikazioa erantzun da Instagramen. Gaur saioa bukatu orduko publikatuko dugu, hortxe Petrel zurea izateko bidea. Eta hau esan da, eta etxeren munduaren amaiera konkistatzen entzuten ari garela, gaurko saioare konkistatu dugu guk eta badugu agurtzeko ordua. Goreti Oreja Michelena. Bihar arte. Bihar arte. Goiuri ez eizarandia. Bihar arte. Eta zuri entzule, plazar baduzu, bihar arratsaldeko 4:05 hementxe izango gara. Naiz irratien, bigarren kafean orain, informazioaren zate txanda ariako lankidek hartuko digute lekukoa. Munduaren amaiera Izan ondo, aio. Alegindu ginen bakar batek lortu bazuen ere derokan izan ginen. Keep calm and bigarren kafea.